den Errepublikaren defentsarako batzordeko hamabikideak eta ustez tsunami demokratikoaren protestekin lotura duten beste 12 lagunak. Tartean dauden Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohia eta Marta Rovira, ERC-ren idazkari nagusia. Arratsaldeon UPN hasi da zubiak erretzen, bere zinegotziei debekatu egin die PSN-erekin udal aurrekontuak negoziatzea. Erabakiak kolokan jardezake gobernagarritasuna Lizarran, Barainainen eta Eguesibarren. Han, Espartzaren alderdiak PSN-eren babesa behar baitu. Irune Rejano. UPN ez dago momentu on batean. Espartza ez da hurrengo hauteskundetara aurkeztuko eta apirilaren 28an bere ordezkoa aurkeztuko da. Bestetik, zentsura mozioaz geroztik UPNek PSN-erekin zituen harreman guztiak hautsi ditu eta debekatu die udalei aurrekontuak beraiekin negoziatzea, hala nola Lizarrako, Barainengo eta Eguesibarreko udalekin. Eta horrek gobernagarritasuna kolokan jartzen du. Lakuak eta Bizkaiko aldundiak 2 urteko hausnarketa zabaldu du Guggenheim Museoa Urdaibain edatzeko planarentzako. Debate politikoa berotu du Urdaibaiko Guggenheim osteari buruzko erabakiak. Presazko adierazpen handana piztu du gaur Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak atzo arratsaldean Urdaibaiko Guggenheim Museoaren proiektuari buruz iragarritako 2 urteko hausnarketaldiak. Gabriel Attal Frantziako lehen ministroak ez du lortu laborariak baretzerik. Asmo horrekin atzo arratsaldean bildu zen laborarien sindikatuko buruekin, baina oraingoz protestak areagotu egin dira lasaitu beharrean. Ez behar larriena goizaldean gertatu da. Ariegen Okzitanian nekazari bat hil baita errepide mozketa batean. Auto batek protestan ari zirenak harrapatu ditu eta 36 urteko emakumea haren senarra eta alaba jo ditu. Emaztea hil eginda eta gizona eta nerabea larri zaurituta daude. Uste arriskuan jarraitzen du Zestoako gaztetxeak bere aurkako prozedura judizialarekin aurrera jarraitzen baitu Elizak. Zehazki Gipuzkoako gotzaindegiak. Entzun. Zestuko 2 gazte epaituko dituzte. Lehen penaletik jarri zuen prozedimentua eta hor herriko gazte baten aurka izan zen, absolutatea zen eta orain uztailean iritsi zitzaigun berriz prozedimentua, baino kasu hontan zibiletikan eta hori 24an izangoa eta espero deu 70.000 euro arteko multak iristeko aukera da orduan, kezkauta bagaude, baino alare aipatzeko ez deula etxiko. Eta lanian jarraituko deula, eta hori, hilean eta 6an elkartasun kontzertu bat antolau deula hemen, kontzertua tor daitezken multa aurre egiteko. Hori zabalidan prozesu judiziala atza botatzea, eta horrek ekarriko desalojua baita, eta hori salaketak entzia batiz bat, eta aparte hori gurekin harremanetan jartzea, negoziaketa bat emateko, eta akordio batea ailatzea gaztetxea bertan gehatzeko. Ongi etorri guztioi, arratsaldeko 7 pasata buletinarekin hasiko gara. Gaurkoan Urdaibaien hasiko gara. Izan ere, Lakuak eta Bizkaiko aldundiak 2 urteko hausnarketa zabaldu baitu Guggenheim Museoa Urdaibain edatzeko planarentzako. Iñigo Urkullu lehendakariak jakinarazi duenez, Guggenheim Museoaren patronatua osatzen duten kideek hausnartzeko tarte bat hartuko dute Urdaibaien egitekoak ziren museoaren proiektuarekin zer egin erabakitzeko. Museoko patronatua Euskal Autonomia Erkidegoko instituzioek eta Guggenheim Fundazioak osatzen dute. Guggenheim Fundazioko New Yorkeko zuzendaritzan aldaketa prozesu batean murgilduta daude eta honek akordioa du Bilbokoarekin. Beraz, eragina du Bizkaiko museoko erabakietan. Aurre ikuspenen arabera, ekainetik aurrera hartuko dute New Yorkeko kudeatzaile berriek Bilboko Fundazioa kudeatzeko ardura. Organo berri horrek erabakiko du zer egin proiektuarekin. Abenduan egindako bileran patronatuak erabaki zuen
zuzendaritzako aldaketek iraun bitartean tarte bat hartuko zutela 2024 eta 2025 urteetan proiektua bideragarri ote zen erabakitzeko. Urkulluren ustez asko dago hausnartzeko, baina oraindik ez da erabakirik hartu. Hala ere, Itxaso Atutxak argi utzi du 2 urteko geldialdiak ez duela Urdaibaiko Guggenheim proiektua eten edo oztuko. Jaurlaritzak ukatu egin du Urdaibaiko proiektuaren geldialdiak bozekin lotura duenik. Entzun Bingen Zupiria bozeramailearen hitzak. Bilboko museoaren patronatuak joan dan abenduan erabaki zuen, momentu honetan eskuartean dituen lanekin jarraitzea eta lan horiek 2 urteko epean bukatuta edukitzea azken erabaki bat hartzeko. Eta eginkizun horien artean daude, batetik indarrean dauden arauetara egokitzea proiektua, bestetik arau urbanistikoren bat edo aldatu behar balitz, egin beharreko aldaketak egitea, baita ere eginkizun dago kutsatuta dauden lurren berreskurapena, erabiltzen ez diren industria guneak eraistea, proiektu horrek beharko lukeen inbertsio plana zehaztea, eta baita ere, behin egindakero nola kudeatuko den, ze kontutan izan, hitz egiten ari garela Bilboko museoaren ampliazio batetaz, ez gauza berri batetaz. Beraz, hauek dira patronatu eta erakundeak lantzen ari garen gaiak, eta patronatuak guzti honen garapena eta egokitzapena egindakero aztertu beharko dut azken erabakia hartu. Ez du zer ikusirik. 2020an gai hau planteatu zen hauteskundeen ondoren eta momentu honetan planteatuta dago hauteskundeen gorabehera alde batera utzita. Seguru nago, seguruenik 2 urte barru honen inguruko azken erabakia hartzen danean ere egongo gara bueltan hauteskunderen bat. Ez da. Baskulinari Center berria eraikitzeko zuhaitzak mozteari ekin diote Donostian. Udan Arbeo. Pasaden astean hasi ziren gastronomia open ekosistem eraikin berria egiteko obrekin. Manteo Parkeko lurra altxatzen eta mugitzen hasi ziren. Baskulinari Centerren Donostiako 2. eraikina egitea da helburua, zentro bat eraikitzea. Donostiar asko baina proiektu horren aurka daude. Grosauzoko Manteo Parkeak kenduko diotela diote, auzoan berdegunen defizita dagoela aintzat hartu gabe. Herritarrak ordea area serreago daude orain, izan ere lurra altxatzezken inguruko zuhaitzak ere botatzen ari dira, Nafarroako etorbideko espaloikoak barne. Bada Azaroan Aukendon egindako bilera informatiboan Amenabar enpresako arduradunak esan zuen espaloiko zuhaitzak ez zituztela ukituko. En principio están fuera del ámbito de la obra. Seguramente sí, ya os he dicho que en alguna fase de la obra es posible que tengamos que cerrar el acceso por temas de seguridad, pero en principio esos árboles están fuera del propio ámbito de la obra. Victor Lasa Donostiako Elkarrekin Podemoseko zinegotziare kexu agertu da isa sare sozialean. Adierazi du gezurra esan zaiela herritarrei, zuhaitz horiek ez zirelako Manteon aurreikusten zen mozketa dementzialaren parte. Ezkerran hitz eta EH Bildu ere oso kezkatuta agertu dira sareetan. Azalpenak emateko eta erantzukizunak hartzeko eskatu diete Donostiako udala osatzen duten jeltzalei eta sozialistei. Gauzak horrela arratsaldeko 7etan manifestazio egingo dute Okendo kulturretxetik abiatuta udaletxeraino, proiektuarekiko gaitzespen adierazteko udalari. Bestalde asteazkenean bilera informatiboa antolatu dute aurrekari historiko gogoratu eta egungo egoeraren berri emateko. Eta ostegunean eguerdiko 12etan osoko bilkurara joateko deia zabaldu dute SOS Manteo plataformatik. Hezkuntzara goaz, baina langileen aldarrekin 12. greba eguna bete denean gizarte ekimeneko langileek Gasteizko kaleak bete baitituzte lan hitzarmenduin baten alde. Itunpeko eskoletako langileek urte hasiera honetarako deitutako 10 greba egunetatik 3. burutu dute. Gasteizen elkartu dira ELA, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta Steilas sindikatuek deituta. 9.000 langile inguru daude grebara deituta, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 215 ikastetxetan. Azkeneko hilabeteetan lan hitzarmen duin baten alde egiten duten 12. greba eguna izan da.
Aldarrikapenen artean, lankarga arintzea, erosahalmena bermatuko duen soldata igoera eta lanpostuak mantentzea besteak beste. Patronalen jarrera salatu dute ere. Izandako azkeneko bileran Kristau Eskola eta Izea egindako proposamenak erabat eskasak direla baieztatuz. Urtarrilaren 17 eta 18 egindako lanuzeekin batera, itunpeko eskoletako langileek 3. greba eguna burutu dute. Osotara 10 izango dira urtarrila eta otsaila bitartean. Aste honetan bertan, asteazken eta ostegunean errepikatuko dira mobilizazioak. Otsailean, bestetik, 5 greba egun egingo dira, 6, 7, 8, 19 eta 20 hain zuzen. Zestoako gaztetxearen kontrako prozedura judiziala mantentzen du Elizak. Asteazken honetan izango da epaiketa. Gaztetxearekin elkartasunez hainbat protesta ekintza izaten ari dira Euskal Herrian zehar. Aurreko ostira arratsaldean esaterako kontzentrazio bat egin zuten Donostiako Artzainona katedralean. Hasieratik blokeo baten mantendu dira, eta ez du harremanik eduki izan nahi ez gazte asamblea ez da udalakin ez da, orduan jarri genuen presionatzeko moduan, eta hori Gipuzko osoa zabaldu da apostazi kanpaina, pixkat herrien hasi ginen eta ben Gipuzko osoan, eta oso emaitza onak aida ematen. 30.000 euro arteko multak iristeko aukera da, orduan, kezkauta bagaude, baina alare aipatzeko ez deula etxiko, eta lanian jarraituko deula, eta hori, hilan eta 6an elkartasun kontzertu bat antolau deula hemen, kontzertua tor daitezken multa aurre egiteko. Hori zabalidan prozesu judiziala atza botatzea, eta horrek ekarriko desalojua baita, eta hori salaketak entzia batiz bat, eta aparte hori gurekin harremanetan jartzea, negoziaketa bat emateko, eta akordio batea ailatzea gaztetxea bertan gehatzeko. Gizarte gaietatik politika gaietara egingo dugu salto, lerroburuetan esan bezala, Nafarroako gobernuak eta EH Bilduk Nafarroako aurrekontuak onartzeko akordioa sinatu ostean, UPNek bere zinegotziei PSN-erekin udal aurrekontuak negoziatzea debekatu die. Aurrera begira, UPNetik 13. kongresurako data jarri badute ere, Nafarroako gobernutik kanpo egoera zaila du alderdiak. UPNren batzorde exekutiboak apirilaren 28ko data proposatu du alderdiaren 13. kongresua egiteko, non erabakiko den nork ordezkatuko duen Javier Esparza Nafarroako gobernuko presidente gai izateko. Formalki proposamen hori ostiral honetan egingo den kontseilu politikoan berretsi behar da. UPN egoera zailean joango da apirileko kongresu honetara, 3. legealdiaren hasieran Nafarroako gobernutik kanpo, eta Iruñeko udalean zentsura mozioa jaso eta 4 hilabete eskasera. Espartzak publikoki iragarri zuen ez zela berriro Nafarroako gobernuko presidente gai izango, Navarrasuma PPrekin eta Ciudadanosekin, koalizioaren formularekin eta UPNren siglarekin lortu nahi zuelako. UPNek gutxi balitz bezala aurrekontuak PSN-erekin negoziatzea debekatu die udaltaldeei. Espartzak sozialistekin egindako edozein akordio errefusatu du, eta gobernagarritasuna zaildu du Lizarran, Barainainen eta Eguesibarren, alkatetzak PSN-eren menpe baitaude eta haien babesa bilatzen ari baitziren. Iruñeko zentsura mozioaren ostean, UPNeko zuzendaritzak sozialistekin zuen harreman politiko guztia etetea erabaki zuen, baita udalen federaziotik ateratzea eta udalen elkarte propioa sortzea ere. Erregionalistek erabateko hausturaren alde egiten dute horrela. Lab sindikatuaren arabera, 59 dira iaz Euskal Herrian hil ziren langileak. 2024an hasi denetik 9 dira lan istripuetan hildakoak, horietatik 4 Nafarroan, Irune Errejano. Sindikatuek prentsaurrekoa eman dute gaur Iruñean lan istripu mortalak salatzeko. Nafarroan aurten 4 hildakoetatik 3 errepidean izan dira eta sindikatuek Nafarroko gobernuari aurpegiratu diote mugikortasun planak aldatzea eta hobetzea eta neurriak jartzea istripu hauek ekiditeko.
LAB, CGT, Steilas, ESK, N eta hiru sindikatuek prentsaurrekoa eman dute gaur Iruñean Nafarroan egon diren lan istripuak salatzeko. Ohartarazi dute hoietako asko errepidean izaten direla. 2024an Nafarroan istripuan hil diren 4 langiletatik 3 errepidean hil dira. Garraiolari bat initinere eta beste bat inmision. Sindikatuen arabera datu horiek alarma guztiak piztu beharko lituzke. Gobernuari eskatu diote berehalako neurriak har ditzala gehiegizko desplazamenduak murrizteko. Azken urtetan Nafarroko lan istriputasak Espainiako estatuko altuenetarikoak dira. Inko Iriarte Labekoak honen arrazoiak azaldu ditu. Honen aurrean, salatu behar dugu, Nafarroako bereziki langileriak daukala mugikortasuna oso altu bat. Ematen dela ere, zerbitzu guztien edo gehienen zentralizazio bat hiriburuan, Iruñean, eta hau da, erabaki politiko jakin batzuengatik eta, erabaki honek ere berarekin dator herri eta baiaren despoblazioa. Beraz, bataz beste, Nafarroko langileriak inberda duzke kilometro asko lanera joan eta etortzeko. Enpresek mugikortasun planak egitea eskatzen dute, zeinetan arriskuen ebaluazioa egiten den, langile bakoitzaren joan etorriak kontuan hartuta, eta neurriak proposatzen dira. Bukatzeko sindikatuek lan istripuak ekiditeko proposamenak egin dituzte. Gehiegizko desplazamenduak murrizteko neurriak sortzea, garraio publikoa, errepide batzuk eta mugikortasun planak hobetzea batik bat. Nafarroan jarraituz, Nafarroako hegoaldeko abeltzaintza eta nekazaritza zentroetako langileek atseden hartzeko eskubidea aldarrikatu zuten astelehenean Iruñean. Orain, LAB sindikatuak langileen lan baldintzak hobetzea lortu du. LAB sindikatuak akordioa lortu du Nafarroako sektore agroprekuarioko lan baldintzak arautzen dituen hitzarmenerako. Azken hilabetetan LABek adierazi izan duen bezala, sektore honetako hitzarmenak lan baldintzak benetan hobetzeko balio behar zuen. Akordio honek LAB sindikatuak eta sektoreko langileek negoziazio mailan eta kalean defendatu dituzten aldarrikapen nagusiak jasotzen ditu. Landaremuan prekarietatearekin amaitzeko hainbat aurrera pauso eman dituzte. Berta Garzia Labekoak lortutako hobekuntzak azpimarratu ditu. Eskatzen eta exigitzen genuen bezala, atsedenaldirako eskubidea txertatuko da hitzarmenean eta eskubide hori bermatua izango da. Gainera lanaldia murriztuko da, soldata KPIa bezala igoko dira eta hainbat beste neurri abusuzko egoerak edo prekarietatearekin amaitzen joateko landa eremuan izango dira hitzarmenean. Oso balorazio positiboa egiten dugu LAB sindikatutik, langileak atera direlako kalera hainbat aldarrikapen exigituz eta azkenean lortu eginda guzti horiek txertatzea hitzarmenean eta nabari hobetuko dira landa eremuan egun dauden lan baldintzak. Gainera, 2 lantalde sortu dira, data eta helburu zehatzekin. Bat hitzarmen kategoriak eta muturreko hotz eta bero egoeretako protokoloak lantzeko beste bat. LAB sindikatuak oso balorazio positiboa egiten du gaur nekazaritza eta abeltzaintzako sektoreko patronalarekin lortutako akordioari buruz. Izan ere, oinarri sendoak jarri ditu Nafarroko landa eremuan eta lan egiten duten pertsonen bizitzan lana duintzen jarraitzeko. Argi dago landa eremuko langilean mobilizazioek lan baldintzak benetan hobetzeko balio izan dutela eta borrokarekin lortu dutela haien aldarrikapenak kontuan hartzea eta 1000 langileri baino gehiagori eragiten dien sektoreko hitzarmen batean jasotzea. Langileen beste auziei helduz Gasteizko hiri autobusetan badugu berririk. Tubisako langileek 2 aukera dituzte parean. Tubisako langileek enpresarekin negoziatzen jarraitu edo greba mugagabeari ekingo dioten erabaki behar dute asteartean burutzen ari den batzarrean. Ostiralean Gasteizko udalak hiri autobusetako arduradunak proposamen berria luzatu zien langilei. Honi emango dioten erantzuna goiz eta arratsaldez egingo dituzten batzarretan erabakiko dute langileek. Mahai gainean 2 aukera, negoziazioan aurrera egin edo martxorako deituta zegoen greba mugagabea aurreratu. En sesiones de mañana y tarde se está celebrando una asamblea general de Tuvisa. En ella se está sometiendo a votación si se adelanta el calendario de paro y huelga y a partir del 10 de febrero se empieza con huelga indefinida.
Bi aste igaro dira, astelen, asteazken eta ostiralero 4 ordu luzatzen diren lanuzteak hasi zirenetik. Langileek euren lanbaldintzak eta autobus zein lineetako egoera hobetzea eskatzen dute. Aldarrikapenen artean, lanean hasi eta bukatu arte igarotzen diren ordu guztiak zenbatuko dituen fitxatze sistema ezartzea. Tubisaren zuzendaritzak ordea, gaur egungo sistema aldatzeko asmorik ez duela azpimarratu du behin baino gehiagotan. Azkeneko asteetan negoziazioan aurrera pausoak eman badira ere, fitxatze sistemaren bezalako gaiak soluziorik gabe mantendu dira oraindik. Udalak egindako azkeneko proposamena aztertzen ari dira orain. Langileen erantzuna arratsaldean zehar ezagutuko dugularik. Nazioartean Israelen jarrera epaitzea eskatzen duen bigarren salaketa da Mexiko eta Txilek egin berri dutena. Komunikatu bateratua nazioarteko zigor auzitegiari helarazi diote. Bero Satrustegi kazetariak emango digu berria. Oraingoan, Mexiko eta Txile izan dira nazioarteko zigor auzitegiari eskatu diotenak Gazan egiten ari diren gerra krimenak ikertzeko. Baina ez dute soilik Israelen jarrera epaitzea eskatzen, Hamasen papera aztertzea ere beharrezkoa dela adierazten dute. Nazioartean egiten den bigarren salaketa da honakoa. Txilek azpimarratu du nazioarteko zigor auzitegia dela honako sarraskiak salatzeko bide egokiena. Auzitegi honen ardura baita nazioarteko krimen larriak, genozidioak eta gizateriaren aurkako krimenak aztertzea eta epaitzea Nazio Batuen erakundearen menpe egon gabe. Hori da, Hego Afrikak harturiko bidearekin dagoen desberdintasun nagusia. Hego Afrikak Nazio Batuen erakundearen parte den organo judizial gorenean salatu zuen Israel. Biek ala biek, baina egoitza dute Hagan. Komunikatuak nabarmendu du gainera Palestinako justiziaren azpiegitura kolapsatuta dagoela eta beraz ezin dituztela epaitu edo ikertu jasaten ari diren erasoak. Eta, Txilek eta Mexiko argitaratu duten komunikatu bateratuak gainera, Erromako estatutua aipatzen du. Palestina estatutu honen kide da eta beraz nazioarteko justizia auzitegiak bertan egindako krimenak ikertzeko eskumena du. Estatutu honekin bat egin zuten 122 herrialdek, kanpo gelditu ziren Amerikako Estatu Batuak, Errusia eta Israel bera. Eta, hasieran adierazi bezala komunikatu honek ez du soilik fokua Israelengan jartzen, Hamas ere aipatzen da. Dokumentuan azpimarratzen da Gazako operazio militarrek ez dituztela nazioarteko zuzenbidearen proportzionaltasun printzipioak betetzen, eta aldi berean Hamasen erasoak kritikatu eta baituak askaritzala eskatzen da. Azaroan aztertu genuen, hemen Hamaika telebistan, eta ikusi genuen Latinoamerika izan zela egoerarekin kritikoen. Boliviak esaterako Israelekin harreman diplomatikoak etetea erabaki zuen, eta Txilek edo Kolonbiak bestetik kontsultara deitu zituzten euren enbaxadoreak. Gainera, Kolonbiako presidente den Gustavo Petrok hasieratik argi adierazi du Palestinan gertatzen ari dela genozidio bat dela eta Hego Afrikak jarritako salaketa babestu du. Aipaturiko hauek ahaztu gabe noski, Mexikok eta Txilek egindako salaketa hau Latinoamerikatik nazioartera salto egiten duen ekintza zorrotzenetarikoa izan da. Gurera bueltan, duela pare bat aste, gurean izan genuen Nextor Otaño Pasaitarra horma irudiez izketan. Gogora dezagun Street Art Cities plataforman munduko mural onenen artean daudela bere lanak. Bada muralen inguruan gabiltzala Gasteizko Zaramagako auzora goaz. Bertan muralak auzoko simbolo bilakatu baitira. Ikusi. Gasteizko Zaramagako auzoan barrena hainbat dira aurkitu ahal ditugun muralak. Lehenengo irudiak 2013an sortu ziren elkarlanean egindako proiektu baten bitartez. Auzoaren parte hartzea ezinbestekoa izan zen orduan, eta boluntarioek argi izan zuten zein izango zen lehenengo murala. Proposamena hasieratik izan zen martxoaren 3 inguruan egitea, eta hor bildu zen jende asko, eta bai bizilagunak, eraikinaren bizilagunak, erakundeak, elkarteak, eta pertsona askoren artean eta artista batzuen koordinapean diseinu hau atera zen, ezta? Erakusten du hemen gertatutako
gertakizun latza eta garrantzitsua, baina batez ere auzoaren espiritua, auzoaren balioak, elkarlana, borroka eskubideen alde, borroka bizimoduak hobetzeko. Auzoaren izaera zein den erakusten duten muralak etorri ziren ondoren. Eta bigarna izan behar zuen adineko pertsonen inguruan, Zaramaga auzo zaharkitua da, eta omenaldi bat egin nahi izan zioten. Ondorengoak, sortu izan ziren, beste ormairu parte hartzeikan sortzen diren moduan, jendearen parte hartzeaz, etorkinei eta Zaramagako historia industrialari erreferentzia egiten dion ormairuri bat, gurpilak dituena, Michelinen gurpilak dituenak, eta horrek hitz egiten digu auzoaren nortasunaz, auzo bat dan, jende askorekin osatu dana, eta bestea lintzearena, horrek erakusten digu auzoaren aniztasuna. Sortu zirenetik, auzoaren sinbolo bilakatu dira, jendea erakartzen dutelarik ere. Orain, sinbolo hauetako batzuk arriskuan daude. Gasteizko udal gobernuak Zaramaga eraberritzeko proiektua jarri du martxan. Besteak beste, auzoko hainbat eraikinetan obrak eginez, energetikoki efizienteak diren etxebizitzak lortzeko. Lan hauekin, martxoak 3 eta adineko pertsonen omenez egindako muralak estaliko dira. Simbolorik galtzea, hori ez dugu nahi. Naita ez, ezabatuko dira, estaliko dira, baina uste dugu badaudela aukerak zeozer kreatibo egiteko alternatibak bilatzeko. Bizigarri auzo elkartetik hasieratik kezka hori genuen, kezka hori jaso genuen bizilagunen partetik, eta egon diren espazio guztietan, auzoguneetan, politikariekin bileretan, atera dugu gaia. Zer gertatuko da muralekin? Bizigarre elkartetik Zaramagoko auzokideekin batera muralak ez galtzeko lanean hasi dira. Udaletik ere irudiak mantentzeko asmoa dutela baieztatu da. Etorkizuneko muralak nolakoak izango diren erabaki behar da orain. Mural hauen atzean jende asko egon dira voluntarioak, egon dira artistak, egon dira bizilagunak, eta pentsatzen dugu hitz egin behar dela guztiekin. Inkluso, nahi duen auzoan, parte hartu nahi den jendearekin. Proiektu honen muina da, jendean hitzaren arteko parte hartzea, eta hori errespetatu behar da. Itxaropena badugu, aukerak badaudela, prozesu parte hartzaileak sortzea zerotik, gai berdinarekin, baina orain parte hartuko luten jendeak zer proposatuko duen, edo agian irudi aupera, diseinu parte hartzaile aupera erreplikatzea beste nolabait, hori ez dakigu. Auzo elkartetik ez dakigu nola egin behar den, baina bai badakigu zeozer egin behar dela Zaramagak bere altxorra hau ez galtzeko. Zaramagako altxorretako bat ez galtzeko lanean jarraituko dute, auzoaren izaera anitza eta borrokalaria mantenduz. Azken albiste honekin iritsi gara buletinaren amaierara, hauek izan dira momentuz jaso ditugunak, bestela ere badakizue berri gehiagorako sartu 11.eus atarian. Silitia taldearen egan abestiarekin utziko zaituztegu. 7:00 gara bueltan, albiste gehiagorekin, 8:00. Ongi izan. Galduko izuzula Ordu zeiko zu Diruaz geratu behar duzula Pagasarrin, txindokin eta larunen
baita. Gorbeiaren hegalean, Hernion edo izen ere. Euskaltelekin estaldurarik zabalena duzu hemen eta hemendik kanpo. Eta orain beste linea bat ere izango duzu doan giga mugagabeekin Euskaltelera aldatzeagatik bakarrik. Joe Cockerrek bere egin zuen. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh, baby, how